Donostiara joan behar nuen. Azken aldian, Euskal Kostaldean izandako istripuen alarmak deituta. Eta nire despiste para anormalak beste behin ere galdu ninduen. Enintzen ohartu bertoko aste nagusia zenik, baina konturatzerako berandu. Ezin bertara joan eta nire soroslesena ez aktibatu. Are gehiago, ematen ari den ikamika turismo filiko fobikoa aintzat hartuta, bistadizo bat ematera behartua ikusi nuen nire burua. Baina nire destinua etzen jaia berarekin gurutzatu, aparteko zeozerrekin baizik. Zeozer baino gehiago, zehatzago esan da, nonor. Pertsonaia historiko batek inspiratu bain ninduen. Betidanik gustatu izan zait euskal kantargintza, bai zaharra, bai berria, bai bapatekoa. Abestea, zein ona den. Ba hiriburu Gipuzkoarrean bizi zen Bilintx handiaren edertasuna bilatzera abiatu nintzen. Eta esango duzue, baina denok dakigu moko zatarra zela. Bilintx paradoxikoa da, bere itxuragatik itxusia izan zela diote. Sudur luze, elbarri, eta gainera bere bizitza penosoak ez zuen gehiegi lagundu bere bizitza gaur egun ederra bezala definitzera. Are gutxiago Donostian, itxurakeria, postureoa eta adonismoaren atepean goi mailan dagoen leku honetan. Eta Bilintxek bezala, edertasunaren bilaketa horretan eta gauza ederrak topatuko nituela ziur jakinda, bideari ekin nion. Bilintx jainkotzea oker bat litzateke. Deabru bat baita, baina deabrua ikuspegi judeo-kristauetik aparte. Jainko eta gizakien arteko bitartekari bezala ulertua. Eta Erosek bezala, Bilintxek jakinduria maite zuen. Bere atzetik ibili zen. Gona desberdinen atzetik ibiltzen etzenean. Bastante flojo ibili. Kontuak, jartzen lego ze txurroa eta hostila eta deskoleko tentziak. Bai, ez da enean, gotuta prototipo horta. Ei, une gaztelu mendi? Iepa. Eta kepa matxain? Kaixo? Kaixo. Zemuz? Ondo. Ba, ni hemen etorri naiz, zenabil edertasunan bila hemen Donostian, baina ez azaleko edertasuna, bizik eta beste edertasun batzuk eta EASO plazan, EASO ederrean, ba, edertasuna aurkituko nula eta bertxotan mintzat, bertxo batzuk eta politiak, jundia, ez? Zemoz bestela, Donostiko jaiak batzuntzako oksimoron edo kontraesan korra dira, baina, bueno, zuek jaia nola bizi dituzute? Bueno, bizi gu datorren hartu eta segi, ez dakit, ez diola asko planteatzen egun bakoitzan zerri nire... Gu bainorakoa gaituk eta orduan bai, kofraiek eta ez diu sortu, ni aurre, pentsatzen hona, gehaztu honetan, 2-3 astetan, ostia, sortzia kofraia eta gaizki ez duela, provintzianoak, izena, provintzianoak jarri, eta, ostra, bueno, barrian karo, marroi asko, jo. Gero dia turnuak, txaleko enbiaz, xaleretakoa... Ia, sartu, berroi urtez ezka. Igual bezolako buzuakin oso zin lehike baino... Aizue, eta esaten nahi nintzen ni edertasunan bila egin nintzen, eta pixka bat hemen Donostia erromantikoaren ordezkari edo pixka edertasun poetikoaren ordezkari nagusi Bilintx izan da urteetan. Eta zuek Bilintxen inguruan, ez dakit, horako proklaman bat, ez dakit, bere irudia edo aldarrikatu nahi izan dezute, ez? Bai, bere irudia baino gehiago bere kalia. Kontua, hemen daude general pila batek eta kriston kalia azkate eta bera soinela, Bilintxe baut eukale, eta junginan ikustea eta ez portalik, ez ezer antzokizarran ondoko kale Eskaxua. Eskaxua, zakurre pixete bizikleta batzuk handa guta eta ez du beste zer ez du, eta Bilintx bezalako gizon batek. Beste kale abenidan bat bezizula. Hor, esateiek kale hori daukala, nunbait horri hiltzalako, beha antzokizarreko langilea zen, eta nunbait, hori baino gehiago, ja de justizi kontu bat, nahiz da horri hil, hori txikik egek, Bilintx bezalako tipo batek menezik abenida bat, ozera. Nik uste dena ala, dena karrestazian, beha liberala. Eta hortik etorriko zango, ez dakit. Liberalismo eta gaur egun Bilintx nolako izango litzateke? Zurra aldetik niri antzeko izango likeko. Gainontzian? Horixen ikasitako izango zela, korrekto xamarra. Euskadiko ezkerrakoa, esango nik. Euskadiko ezkerrakoa, gaur egun, Euskadiko ezkerra gaur egun PSN dengo luke. Ez tege errexia esaten hori, ez egit. Uste lagunak izango ditukela bildu ingurukoa, baina beha... Bildu gabe. Alternatiban igual, ez? Halako ziarka botua bestaldea. Bale, ni jarraituko ez, pixka Bilintxen edertasun hoia hemengo Donostia nola daun. Araki, sokorrista, venga, jo. Indio, garra. Sokorrista, hau nundi gau.
Baina Donostiako aste nagusiak ekimen masibo eta alerta maila altuena duena baldin bada, hori abordatzea da. 3.000 pertsona inguru parte hartzen, beste hainbeste ikusle bezala, jaia, kaia. Koktel ederra zoritxarren bat gertatzeko. Baina antolakuntza egoki bati esker, eta sorosle talde paregabearen laguntzarekin, uretan jaia egin daitekeela erakutsi dute Donostiako piratek urtetik urtera. Giro harra, Bai, oso polita, bai. Ahí va. Pollo rei. Zumatxi zea? Bai. Ahí va. Bai. Eta, nolatan zumatxi, aurtengo jaitan? Pues Aizpa, Sara eta Iobaren Aizar, hori. Bai. Zemuz daude beraiek, jai eguna hauetan? Bueno, ondo, baina, hobeto hemen, ez? Bai. Eta ze suposatzen du bestela matxi izatea, egunero horren behar duzu, hainbat gauzetan, eta... Ez, egunero ez, egun batzuk. Txupinaz egunean, gaur eta gero ospitalen egiten dugu ekitaldi bat, umentzako zapiak eman, partxeak, tipo pirata mozorroak. Eta hori umeek eta eskertuko dute hori, Bai. Alaitasuna ematen dut. Hemen, baleak eta ja ez dituzu izatuko. Orduan hemen ze izatu behar da. Bakarri giro ona izatu. Giro ona? Bai. Hoi da behar dena, jaitxako. Bai. Hemen jarrituko pixka eta behiratzen hemen arrisku pixka bat ikusten dut, baina, saiatuko geha. Bai. Ondo zaintzen. Bale? Venga, bai, berdin. Gaur egun edertasuna, kanpokaldean dagoenari deitzen zaio oroar. Fisikoak metafisikoak baino garrantzi gehiago baitu. Jaietan edertasun fisikoa lantzen dutenek, izango aldute edertasun internoa. Zema jente hemen, ureta sartzeko? Bai, egia bai. Emergo gauzatxoa doaintxe zituen. Bueno, zu, antolakuntzak guatzea. Zer antolatzen duzut hemen ba? Bueno, esan dugu, koaria honek zehingo duen, hemen dizurrelatik, kontxa baino, igerian, guztua, lasai. Igeri bain, aste nagusian? Aste nagusian, gaur, urtero bezala. Jendea parrandan daunean, zuek kirola egitea. Noski, parranda ona, bai, baina aurrena, osasuna. Eta osasuna egiteko, mitxe, bildu geha. Eta orduan, jaietako, toksina guztiak etarretzeko aukera bikaina izango dau. Bai, egia da, hemen daudenak, atzo, txintxo. Gehien esateko zian, duela biego, baina, Bara gara gardo, listo. Baina orduan bai, jaia da, ez? Igeri jai bat, o... Hau, sekulako jaia, familiek hor daude, guztona bezute, guzton jendetza, lagunak, guzton jaia. Eta orduan, zuek bat egiten dezute esaira horrekin, men sana, inkorpore sano. Euski, baina hori ez gaur bakarrik, Atzo, bihar, eta egunero. Jo, Aizu, nabil, egun hauetan bilintxeien espirituan behila, bilintx nola izango litzateke gaur egun? Hemen egongo litzateke bilintx? Ez da egiten zan, nik uste baiet, baina ongo zan ez bera bakarrik. Etorriko zan, jende guztiakin ikuste zuen bezala adin guztia delako. Horrean hemen, lekua gira, soberan daukagu. Bueno, eta zema parte hartzaileo parte hartuko dezute hemen? Pilo bat, ia 550 dauden eskamutil, eta ikuste dezu, giro herrian, eta ber urtetik urtera gidaukon. Bai, ni igual animatu eta urreta sartuko naiz berriz. Venga, gero arte, aio! Bai, preso gabe, hau da,
reinsertzio sistema berri da, bai, gazki portatu dianak baina arte daukate hemen reinsartzeko aukera. Bai, oizera, instituziones penitenciarias ekin hitz egin da? Bai, zer berri antolatu dugu, presoi ere aukera bat emateko, eta, bueno, pixkat, hola, bere zelan egon beharrean pixkat egoteko, elkarrekin. Futbola eskontzako espetxe larrilla da, Bai, batzuentzako bai, baina beste batzuentzako ematen du gozamena ere. Bai, Eta urtean zehar inbeste futbol eta inbeste gauzat ala ere jaietan bai futbola? Bai, baina hau da futbolina, giza futbolina. Orduan guk uste dugu ja, nola ITBek ere ez duna inbeste gotatzen, eta, bueno, amaikak ere euki dezakela hemen retransmititzeko aukera. Bai, kirol berriei hor parada emateko. Bai. Zizango nizun, areto futbola baldin bada futbolaren anai txikia, giza futbolina zer da? Tabernako futbolinaren anaia. Anaia amplia. Handia, bai. Eta bestela festak, zuek kofradian batekoak zehar. Gu bai, gu jaran ere bagea. Jaraneroak? Bai. Jaranazaleak? Jaranazaleak gauzan gure auzoa da, eta beti hori, festa giroan ondo pasatzeko prest. Bai. Eta ondo doaz horrengoz festak? Momentuz oso ondo, oso valorazio ona dugu eta hala jarra ditzatela. Bai. Eta gauza gehiago antolatuko dituzte? Gauza gehiago, gu beti gabe, ostegunean festa dakagu, mojito festa, horrek urtean bezala, eta itzaki ederra ere bai lagunekin egoteko. Mojito festa, zuek etzate galduko, Gu ez, inonez. Galdera bat, hain naiz pixkat bilintxen arima eta bilatzen hemen Donostian, bilintxe hemen egongo alitzateke gaur egun? Nik uste baiet, bilintxe izango zen, ezakin hona egongo zen, nik uste bere taldea aukiko lukela eta bestela hooligan bat bezala egongo zela hemen. Bai. Ba igual esaten duzunan atzetik jungo naiz, igual ni bai animatu naiz jolastea. Oso ondo, primeran, salto nagazu. Ba, venga ba. Gero arte. Zerrik asko, eta animo. Pasa. Esango duzue, ze mania duen sokorrizta honek kirol asuntuekin. Eta egia da, ze nahi duzue esatea. Aktibitatean on, arriskuan eta gainbegira da behar. Badakit etxeko dutxan ere arriskua dagoela, baina zuen dutxetan agertuko banintz, agian Norman Batesen amarena zuek egingo zenuten niri labankadak sartuta eragindako sustoa batik. Garai batetan itsasoko piztiak arrantzatzen zituztenen pista jarraika, akuariumera iritsi nintzen. Sardina zarrak. Zartzarrak, Aizu, zu bainatzea? Bai, ala jarri. Zuek egin zenuten balei, balezalei, baleen inguruko dokumental bat, Bai, egin genuen justo bale arrantzaleen historia, Islandian hiltzien bale arrantzaleen historia. Euskal balezalen triskantza izan azuna. Bai. Triskantza erra izan zenua, Bai, sarraskia. Bai. Baina dena esaten jarrita, Euskaldunak ebai nahiko triskantza zaleak izango, itxasoan eta egin izan ditugun triskantzak eta... Bai. Baukagu kurrikulum zabal bat. Uste dut itxasuan eta itxasotik kanpo ere bai. Bai. Odola gure zainetan eta zainetatik kanpo. Bai. Aizu, pixkat, ez dakit, baina gaur egun ekarriko bagenu garai hartako balezale oitako bat, bale arrantzale bat, ze pentsatuko luke gaur egun nola dagoen itxasua eta nola manejatzen duen? Ez dakit. Ez dakit, pentsatuko zuen... Hasieran pentsatzen egongo zala oso harritua, gaur egungo industria guztiarekin eta horrela, baina gero igual preokupatu ere, bai. Erabat ez talako bat ere sosteniblea. Baina, eta igual... Ez dakit, ikusko zuen igual jendea ere ez dagoela horren kurtitxua garai hartan bezala, zean barkuan gainean loiten horrela, edozein eguraldikin eta hola, eta keston komodidadekin, bai, igual asportu ingo zian. Aizu, eta nola da hemen akuariumia zu? Justu hemen gaude orkesten grabatu genuen pelikula. Hemen emango dizute? Bai, hemen ematen, hemendik pixkatea gazten geha eta... Bai, hemen akuariumian? Akuariumian, ez guretan, baizik eta zineman. Bale, zineman, baina maila batian ez alda pixkat paradogikoa bale izari buruz hitz egitea hemen akuariumian, arraiak biziri dauden leku batian ez alda pixkat hospital batea junta eriotzai buruz hitz egitea bezala edo? Bueno,
Ba, izan daiteke. Baina, bueno, izan ziteken ere bai, kobazulo batean egingo bagenu margo artean ere bai, paradogiko izango zen, baina bere xarme duko zen. Baina gauza horiek komentatu behar dira, ez? Gure historia eta ezin dugu renegatu. Hori da, bai. Eta historia aipatuta, ni egun hauetan ibili naiz Bilintzen atzetik, Bilintz hiltzela eta hola, baina bere harima, bere espiritua. David Lynch? Ez, David Lynch ez, Bilintz, Indalezio Bizkarrondo. Bale. Eta maila batian, bea biziko balitz gaur egun hemen, nolakoa izango litzateke Bilintz? Akuariumen? Edo Donostian? Donostian, gaur egungo Donostian. Ba, ez dakit, nolako izango zen. Ze bere garaian, bakizu, romantikoa eta bere itxusia fisikoki, eta ez dakiz zer, gaur egun bere parekedik egin zen? Nik uste gaur egun moldatuko zala. Irabalizko zituen sare sozialak eta eduko zuen alter ego bat, eta segurazki jarraitzaile asko eduko zituen, eta exito asko. Nik uste baietz. Zezke azkenian gaur egun bai ez duela, ez? Osea, barneko beste pertsonen hori aktera ezakezu kanpora, ez? Nik uste tondo moldatuko zala. Bai. Guke bai zuei dokumental horrekin exitoki dezakezutela eta leku gehiotan ikusten den. Bai, eskerrik asko. Bale, bine, baimen zaitut. Bai, nik arrai artean relajatiten haute eta nahiago hemen egon. Oso ondo. Beka, berarte. Ni pelikula ikustatzen naiz. Oso ondo. Jo. Easo ederrean igarotako egun hauek argi utzi didate gauza bat. Bilintz milioika kilometrotara dagoela, eta izango dela zoritxarrez. Jendeak ez du jada aintzat hartzen barne edertasuna, eta harinkeriak Donostiarrei egokituriko kaskarinak izengoitia maila handi batetan egi bilakatzera eraman gaitu. Hala ere, jende sanoa badela ikusi dut egun hauetan, eta horrekin lasainoan nire doako ostera honekin beste paraje batzuk bisitatzera.